Kapitala utzi bizitzari eutsi. Krisi batean gaudela argi dago, baina krisi hau batzuen mesedetan dagoela argi dago ere. Honen aitzakipean, sistema kapitalista heteropatriarkalak bere interesak defendatzen eta inposatzen jarraitzen du, eta nola ez, patronala eta instituzioen elkarlana eta aliantzarekin egiten ari dira. Bizitza kapitala gatazka agerian utziz. Baina guztia hau guretzat ez da berria. 2008 urtean gure aukeren gainetik bizi ginela esan ziguten, eta gure lan baldintzak, eskubide sozialak eta zerbitzu publikoak murriztu zizkiguten. Bizitzaren prekarizazio basati bat emanez, lanaren aberastasunaren, banaketaren arrakala handituz eta pobrezia, desberdinkeria, arrazakeria eta diskriminazioa areagotuz. Oraingoan ere, oinarrizko jarduera ekonomikoa ez den guztia, eten egin behar dela aldarrikatu eta exigitu dugu. Baina osasun krisia baliatzen ari dira, euren negozioak, gutxi batzuen negozioak, gure osasunaren gainetik irabaziak egiten jarraitzeko. Gure bizitzak zuzenean erasotzen ari dituzte eta hau oso larria da. Agerian gelditu da, bizitzak zeintzuk sostengatzen ditugun, eta oso agerian gelditu da ere lanaren banaketa sexuala ematen dela. Ez da kasualitatea zaintzalan guztiak modu prekario batean ematea, inoiz ez direlako sozialki, ez politikoki, ez ekonomikoki aitortuak izan. Eta oraingoan gure lanak, emakumeok egiten ditugun lanak, ezinbestekoak direla begi bistan dagoenean, ez dira hartu beharreko neurriak hartzen. Funtsezkoa ez dena eten behar dugu, eta funtsezkoa dena babestu behar dugu. Segurtasun neurriak oinarrizkoak eta funtsezkoak diren lan guztietara iritsi behar dira. Langileen osasuna babesteko eta gure bizitzak zaintzeko neurririk ez dira hartzen ari. Eta hartzen ari dituztenak berandu eta langileekin adostu gabe izaten ari dira. Milaka emakumeok lan merkatutik kanporatuak izan gara ere, sistemarentzat oso erreza izan delako. Guri erteak, kaleratzeak, kontratuak etetea oso erreza izan zaie. Gu bai gara eta bai ginen lan baldintzak okerrenak ditugunak. Jardunaldi partzialak, behin-behineko kontratuak, azpiko tratetan gaudenak, kontziliazio neurriak ditugunak. Gure osasuna eta gure ingurukoena arriskuan jartzen ari gara egunero soldata eta lan baldintzak oso kaskarrengatik. Eta zer esanik ez eskubiderik ez duten etxeko langileen egoera. Nun arrazismoa, disponibilitate amaigabea, langabezia prestaziorako eskubiderik ez duten, kontratu alde bakartasunez etetzen dieten, eta etxe kaleratzeak ematen ari direnean egunero. Eta guzti honekin nahikoa ez bagenu, etxeko lanaz ere arduratzea inposatu egin digute. Egun hauetan asko ikasten ari garela esaten ari digute, egoera honek asko irakatsiko digula, baina irakasten ari digutena sistema basati honen hortza dira. Ez dezagun egoera hau idealizatu. Ez dugu uste etxean giltzaperaturik dauden etxeko langileak, edo oinarrizko zerbitzuak eta bizi baldintzak asetuak ez dituzten langileak, indarkeria matxista jasatzen ari direnak, sistema honen krudeltasunaz aparte beste ez ere erakusten ari digun. Sistema honekin ez dugu ezer egiterik, has gaitezen gure aldarrikapenak adosten eta borrokatzen eta sistema justuago bat eraikitzen. Nun lan baldintzak eta eskubide sozial duinak izango ditugun. Nun zaintza sistema publiko bat eta zerbitzu publiko indartsuak izango ditugun. Emakumeon eta jendarte osoaren errealitatea eraldatzeko aukerak eta tresnak sortu behar ditugu. Inoiz baino premiazkoagoa da kapitala ustea eta gure bizitzak erdigunean jartzea. Eta orain galdera batzuekin utziko zaituztet. Oinarrizko zerbitzuak deitzen ditugun horiek, ezinbestekoak direnak, baloratuko ditugu aurrerago? Hau da, soldata, baldintza eta merezi duten aitortza, emanez? Hain beharrezkoak diren zerbitzu publikoak, batez ere osasungintza, garatuko, mantenduko eta indartuko ditugu? Hau da, aurrekontuak handituko dira horretarako? Zaintza lanak, bizitza sostengatzeko ezinbestekoak direnak eta bizitzaren alde egiten dugula esaten dugunean, etxeko langileek eskubideak izango dituztela esaten ari gara, edo hori nahi dugu, horretarako regularizazio masibo baten alde egin beharko dugu borroka. Baina aldi berean, zaintza lanak guztion lanak baldin badira, zer egingo dugu guzti hori banatzeko? Lanaldiak murriztu beharko ditugu, lana, enplegua eta aberastasuna banatu beharko dugu, baina nola egingo dugu guzti hori? Politika fiskalak jarriko ditugu martxan, aberatsak ez daitezen gehiago aberastu.
Eta bizitzak erdigunean jarriko ditugunean, edo hori esaten dugunean, guztion bizitzak izango dira? Edo nola egingo dugu guztion bizitzak izateko eta ez bakarrik gutxi batzuenak? Aurrean ditugun erronkak ez dira gutxi, has gaitezen elkarrekin eta elkarlanean galdera horiei erantzuten, ea eraikin nahi duguna, amesten dugunarekin antza duen.